aurten jauteriak era berezi baten izan bada bere, ospatu izan doguz, neurri eta berme guztia kontutan hartuz, eta hasiek eran baten gimnasioan egitekoa izan zen proposamena, baina ikusi genduen ezinezkoa zala leku aldetik eta espazio aldetik. Berez, aukeratu dugu azkenean eskolako aterpea. Hirugarren ziklokoek dekien proiektuatik abiatuta apurtzu bet Gorbeialdiari buruz, egin dugun esan da euskal mitologiako pertsonaiak hartu, Sajau, Lamia, Gatzagorriek, eta bar hartu dugu, eta era esanguratsu baten umeak landu izan deuri ez gelan, eta gero mozorra eraikitzerakoan bere eurek umeak hori izan deuri kontutan. Esan egin duguna da, izan da mozorratu, eta gero amaiketan egin duguna talde burbuiak kontutan hartuz eta neurriek kontuan izan da, egin dugu aterpea zergaitik lekua airestuta dalako eta neurriak zaintzeako lekua proposa izalako, gainera gaur egiten duen egura kontuan izanik, urten gara taldeka, egin deurie bakoitzak dantza bat, euskal dantzak izan dugu oinarri, bai txapeloa, bai ostikoa egin daurie, eskudantza, eta gero ostean dekogu, arrastaldean dekogu, Anmari Etxebarriagaz dekogu gero beragaz, beste itxalditzu bat online, ja beragaz egin dugu beste saio batzuk aldez aurretik bere, hau dana prestatzeko, eta gero lauretan bere egingo dugu danok gelakabe bai egingo dugu txokolatada bat hartu. Zaitu izan gaina da, umeak alik eta hoberen egoten eta umeak zaintzen. Bueno, bagoaz orduen.